Gernika Lumoko udalak eta kulturretxeak abendurako eta urtarrilerako kultur agenda aurkeztu dute. Abenduaren 6an, Domekan, Liseo Antzokian, 5etan, Mari de Jongen, Iki Milikiliklik familia ikuskizuna izango da. Abenduaren 27an, Liseo Antzokian, 12:30 eta 5etan, Ros dantza taldearen eskutik, Aladin. Urtarrilaren 3an, Liseo Antzokian 5etan, Anita Marabiasen Kotondarrak ikuskizuna. Hori, familientzako ikuskizun modura. Arte eszenikoetan, abenduaren 5ean, Iparragirre Bihotzeko Jose Mari Loraldiaren barruan, Liseo Antzokian 7etan. Urtarrilaren 29an ostirala, Liseo Antzokian 7etan, Como hemos llegado a esto, R produkzioaken eskutik. Zine dokumentalari dagokionez, abenduaren 18an Liseo Antzokian 7etan, dokumentala eta mai ingurua Descendants filmearen gainean. Abenduaren 29an Liseo Antzokian 7etan, Parasama, eta abenduaren 30an 7etan, Mendi Biluzia Alex Txikonen eskutik. Eta zineklubean, abenduaren 11an 7etan, La Educación del Rey, eta urtarrilaren 15ean, ostirala 7etan Liseo Antzokian El Joven Hamed, eta urtarrilaren 22an Liseo Antzokian 7etan, Nunca, casi nunca, a veces, siempre.